pertsonen kudeaketa ez da bakarrik izatea zelan hain behar den, baizik eta beraien etorkizuna eta desarroiua bilatzia, lidergoa nola iruan, nola markatu bakoitzan erronkak, nola entzun, askotan astutxezako entzutia ze importantean, da gero nola implantamentu bat. Formakuntza honak eman ditxena da erramintak hori gauzatzeko tranquilia batekin, o entzat metodologia batekin hori nola gauzatu. Arduradunok, nolako gabezia dazkan pertsona nola entzun, nola eraman beraien desarroioa, ba, konturatzia askotan pentsatzen baino urrutio gaudela. Hori da gexen eman ditxena honek. Sarritan baditugu hainbat baliabide eta gaitasun, begibistara ez ezagunak dianak, izeberran azpiko alde horretan kokatzen dialako, eta horiek deskubritzen hasiko zea, ez, programa honetan. Bizitzena izan edozein egorari, alik eta erantzunik hobena emateko, bai arlo pertsonalian baita profesionalian ere. Programa definitzuko nuke, lehen da bizin nire desarroio batetikan abiatuz, pertsonen desarroioko eta talde desarroioko emaitza batzuta da jutia, metodologia kontrastatu eta erremantxa kontrastatu batzuk. Kurtzu honen netzako abantaia handienetakoa da, praktikotasunetik ikasketa pasatzen gala. Erronkarik handiena, barne hausnarketa. Batez ere ikasi dut barne hausnarketa batetika nola aldeun gu aldatuaz pertsonaliko hurbiltasuna aldatzia, eta horrek egin diguna da, ba, pertsona eta talde bezala mejoratzia.